Lehia joan da, bakarrik nau, pentsatzeran ari naiz eta egia izan daiteke ni bakarrik hemen egotea osasuntxoa izatea, nire burua hobeto ezagutzeko, parte honetan biziko dudana bakarrik izango da lehiaketan pentsatzea. Eta dakit igual osasuna den hori. Orduan ikusi behar dut nola moldatzen naizen eta egun hauek zer dakarten. Espero dut gauza bonak ekartzea eta lehiaketetan ondo egitea. Horretarako geratu naz, Ingeren izenean lehiatzeko oso zaila. Eta bakarrik zailago izango da. Horregatik eukiko du zapia Inge buruan eukitzeko denbora guztian.